gaztelaniazko partea zabalduko dut eta joango naiz azaltzen euskeraz, baina gaztelaniazkoa pantailan dagoela. Eta, bueno, interesatzen bazaizue, hor daukazu Irulegiko eskua. Arrazoia komunikazio labur horrena da, Irulegikoari buruz bueltaka, nahiko konplexua da, 2 urte irten zanetik 2 urte daramatzat, hasi ginen batzuk eta bakarrik segitzen dut. Hemen, ez dakiz zergatik agertzen den, bueno, berdin da, horriak ere agertzen dira, baina interesgarri hau da. Bueno, kontua da, lotura bat dagoela, Irulegiko eskuko idazkera eta Iruña Beleiako idazkeraren artean. Lotura garbia. Horrek balio badu, Meliseo eta konpainia errugabetzeko horrela da. Ze ustezko falsifikazio horiek egin zirenean, Irulegiko eskua oraindik agertu gabe zegoen. Beraz, zaila da. Hau esaten dudana, zientzia fikzioa iruditzen bazaizue. Bueno, hemen esplikatu da apur bat, hormakoa, ez da, eta Silgok esplikatu du, horman zelan dauden markak eta bar. Bueno, bai, hor ata bat dago, baina ata hori, teorian, bakarrik ezagutuko bagenu, 2 elementu aztertzen ditut hemen, eta lehenengoa harin pasatuko dut, da eda aditza, ez daukadalako denborarik, eda aditza agertzen da bai hemen, eta bai hemen. Pieza hauek, 2 bat museotik lortu nituen, bueno, goizean Thomsonek esan du, honen argazkia badagoela, baina ez honena. Nik banekien hemen idatzita zegoela berriro, hau, goian ipintzen duena, ikusten duzuek ezia, eda, jan, lo, berriro agertzen da eda. Eda aditza da hemen dagoena, baina honen argazkirik ez zegoen. Nik museoko hori eskatu nien, eta, bueno, bidali zizkidaten argazki politak, argazki oso onak. Hori falsifikazioak badira, 65 megako TIFF argazkiak dira. Esan nahi dut, argazki politak. Ondo ikusten dira, zirrikitu guztiak. Pantailan egin daiteke ampliazio bat, baina monumentala. Eta, bueno, nik eskatu nituen horiek, eda aditza interesatzen zitzaidalako, batez ere Irulegiko eskukoarekin, baina interesgarriagoa da, hemen gaztelaniaz ipintzen dizuet, kontua da, hemen goizean ere esplikatu dena, bueno, beste gauza batzuk esplikatu behar ditut, eta orantxe ailegatzen naiz nahi dudan puntura, bigarrena, ata, hori. Hemen daude populazioak eta bar, lehen ikusi dira Utrigoiak, Aristioak, Baskoiak eta bar, mapa hori guztiak irrealak dira. Hau da, mantxa homogeneoak dira, baina ez dira irrealak, ez zegoen homogeneitasunik. Bizi ziren batzuk eta besteak, eta hori froga daiteke datu arkeologikoekin, txanponekin, eta modu askotara. Hau da, ez zeuden Baskoiak leku batean eta Barduluak beste batean, eta bar, ez da egia. Kasu batzuetan, eta Zeltak beste batean, bazeuden, nola esplikatuko dut, Durango zer da, euskalduna. Segun, auzune batzuk ez dira euskaldunak, eta bai, jendean ahaztuta bizi da, baina ezin da esan, ezin da ipini mantxa bat Durango euskalduna, ez euskalduna eta erdalduna. Gauza bera gertatzen zen, bazeuden Baskoiak, bazeuden Zeltak. Egia da. Bueno, orduan mapak honela egitea komeni da. Hemen puntua daude, nahi baduzu aztertu guztia. Eta iberoak, ibero hitza oso txarto erabiltzen da, jendeak entzuten duenean, iberoa pentsatzen du, iberoz idatzita dago, beraz iberoek egin zuten. Ez, signario hori, sistema hori deitzen da iberoa, baina Baskoiek erabiltzen zuten sistema hori, naiz eta ibero izena euki, berez Baskoien sistema zen, zeltena zen moduan. Hau da, sistemak zen idazkera sistema bat, latinoa bezala. Guk idaz dezakegu gaurko sistema frantsesez, gaztelaniaz edo sistema berberarekin, baina ez da sistema frantsesa edo sistema espainiarra. Ez dakit ulertzen didazuen. Bueno, ibero hitza oso txarto erabiltzen da, batez ere oso txarto ulertzen delako hori esaten denean, adierazten dena oso txarto ulertzen da. Iberoa da sistema iberoa erabilita, orain Kobasuloan agertu, meategian agertu den hitz hori, ez da iberoa. Idatzita dago sistema iberoan, baina hitza seguru Baskoia dela. Ez dakit, eta esaten bada, hitz ibero bat agertu da, gauza txarto ulertzen dira. Kontu zibili behar da horrekin. Bueno, mapak eta bat, segituko dut. Kontua da, hemen, eku
aztertzen dut, baina, bueno, eda eta eku, eda utzi egingo dut, urrengo baterako. Hemen dago, uste dut, dokumentuak eta hor kanpoan daukazue honen erreprodukzioa, uste dut daudela Eliseoren infernua abiarazi zuen grafitua. Uste dut, Lakarra kontatzen duen moduan bere informean, 2008koan, bizitaldi batean, Eliseok pieza hau irakurri zuen, jan, ta, edan, denok. Etan zegoen Lakarra entzuten beste batekin eta bera kontatzen du harridura aurpegiarekin, denok irakurri zuenean, eskatu zion, irakurriko duzu berriz, eta a lo que accedió gustosamente. Eta Eliseok berriz irakurri zuen, jan eta edan denok. Ez du ipintzen denok, ipintzen du denos. Eta denos hori agertzen da beste grafito batean eta antza denez da pertsona baten izena. Denos zure naia. Baina, horbean ikusten duzuenez, ez dakit ondo irakurriko duzuen hortik, hemen behan ipintzen du. Para mí, como filólogo vasco, Beleia había dejado de ser un problema científico para convertirse en otro de muy diferente índole, policial y judicial. Lakarra kontatzen du 2008an, Eliseok irakurri zuen txarto, froga bat Eliseoren alde, faltsifikatzailea izan bazen nola irakurtzen zuen txarto. Estupidoa da. Bueno, hemen hasten da asuntoa, baina ez da horra maitzen, Bueno, hau ja bide batez Eliseori apur bat. Hemen goian, ik et nunc artikuluan Gorrotxategik berriro buelta ematen dio ez grafito honi, baizik eta besteari, jan eta dan denos, bez hori, baizik eta bestea. Beste batean agertzen da, denos zure naia. Naia hori izan daitekea naia, baina denos argi eta garbi idatzita dago. Hemen ez da ondo ikusten, zen denos hemen egalean dago. Eta ese hori nahiko arrarotxoa da, baina bueno, denos da. Eta Gorrotxategik esaten du, que va, denos irakurri nahi dute, pero esa lectura es solo aparente, porque debería ser denok, como en el Padre Nuestro, denok zure naia. Jainkoaren naia. Baina denos ipintzen du. Es otra muestra más del gran fraude. Baina hori Gorrotxategi berak asmatzen du, harrian ez du ipintzen hori. Baina berak interpretatzen du, bez, es fraudulento, pero grafito zua ari zara tergibersatzen. Beraz, ez dago modurik. Bueno, segituko dudari, kontua da, irakurri nahi baduzue, ata, hau interesatzen zait asko. Ata hitza, harrian bakarrik egongo balitz, kanpoko partean, ez genuke jakingo zer den. Bueno, ata, hiru letra. Kontua da grafitoetan agertzen dela, eta grafito batzuetan, eta Elesburuk esaten duen modu, bere liburuan, bost bider, jainkoarekin erlazioan, geure aita, hau da, geure aita maiuskulas idatziko bagenu bezala, geure aita, baina ez du ipintzen aita, ipintzen du ata, geure ata zutan. Hau da, ata, ikusiko bagenu bakarrik arresian, Silbok esan duen moduan, ez genuke jakingo zelan ahoskatzen den, baina badakigu orduan grafitoetatik geurea ata hori da zeruko aita, baina guk aita esaten dugu. Nola ailegatu da, ni filologoa naiz. Barkatu, filologoa, irakaslea, bueno, nire mundua linguistika da. Nola ailegatu da, zelan ailegatu da, ata hitza aita izatera. Linguistikoki modu bakarra dago. Ez dago beste bueltarik. Eta modu hori da soinu palatala izan behar zen. Hau da, arresian ata irakurtzen duguna, edo grafitoetan ata irakurtzen duguna, gero aita bilakatu zena, aita izatera bakarrik ailegatu daiteke, atxa, hau da, matxe, kitxo, ditxu, atxa biterekin idazten bada, edo atxa etxe moduan teixarekin ahoskatzen bada. Bakarrik, atxa edo atxa horretatik ailegatu daiteke aita izatera. Baina, hemen 16 bider agertzen da, norbaitek esan du 12 bider, baina grafitoetan 16 bider dago ata. Hemen dauzkazue grafito guztiak eta ata guztiak. Ata idazkerak. Bueno, kontua da, ailegatzen garela, problema serio batera. Ata hau, aita bilakatu zen. Ezin da aita bilakatu ez bada palatalizazio bat gertatu. Hau da, atxa edo atxa. Hau da, ahoskera nahiko antzekoa da.
Eta Akitanian, denbora berean agertzen da atxakoniz, biterekin idazten zuten. Atxakoniz, hau da, bite. Euskararen hiztegi historiko, etimologikoan esaten dute, izango zela una oklusiba fuerte edo erskari bortiz bat. Ez dakigu zein den, erskari edo oklusiba T gogor bat bakarrik izan daiteke TH, baina TH batetik imposiblea da ira pasatzea. Imposiblea. Ez dago, hori linguistikoki ezin da defenditu. Beraz, Akitanian atxa biterekin idazten zutena da Iruña Beleiako ata berbera, baina Iruña Beleian ata bakarrik idazten zuten. Beraz, badakigu euskararen oraingo unibertso honetan leku guztietan hitza aita, aite edo baita aitxe, atxa badela. Mitxelenak pronostikatu zuen, arrazo konplexua da, baina euskarak grezierak bezala eukizuela bere historiako momentu batean euskara batu zaharra, basko komun antiguo. Basko komun antiguo. Hau da, lehen ikusi duguna Autrigoia, Karistioak, Barduliarrak, koinzidenteak direnak oraingo euskalkiekin. Ideia hori okerra da. Hau da, Barduluek ez zuten hitz egiten gipuzkeraz, Karistioek ez zuten hitz egiten bizkaieraz. Ez da egia. Ze garai hartan ez egoen euskalkirik. Eta arrazoia simplea da. Linguistikoa da. Grezierak bezala, hori froga daiteke modu askotan, eta ez da nik dio dalako, Grezieraz bezala, euskarak eukizuen momentu bat bere historian, eukizuen sistema bat, Basko Komun Antiguo VCA, deitzen diote gaztelaniaz, euskaraz EBZ, euskara batu zaharra. Euskara batu zahar hori, Mitxelenak, hau da, fonetikoki behar den denporarek kalkulatu zuen, zenbat denbora behar den erromantzearekin kontaktuan latinaren evoluzio, hau eta beste, zenbat denbora atzera joan behar dugun, noiz inguru izan izan zen hori. Basko Komun Antiguo horretatik sortu ziren gero euskalkiak. Horregatik euskalkiak, eta hemen dago aita iza froga bat baino ez da, guto batu dezakegu hitz bat hemen zuberoan puntan, Bizkaiko beste puntan esaten dena bezalakoa. Topatu ditzakegu hitzak hizkuntzaren ertzetan koinzidenteak direnak. Zergatik, behin sistema batu komun bat egon zelako. Gero, joan da burua bereizten euskalkiak sortu dira, baina oinarria, enborra, bat da. Noiz gertatu zen? Eta Mitxelena kalkulatu zuen 6. mende inguruan. 5. 6. mende inguruan izan behar izan zen. Eta, efectivamente, Iruña Beleian atxa eta Akitanian atxa bazen, halako batean Erromatarren imperioa. Hau da, 4. mendean. Erromatarrak erori eta gero, euskaldunek, baskoiek, euskalduna dituko ditugu, euskaraz hitz egiten zutenak, hor zeltak ere bazeuden, inguruan. Lortu zuten halako hizkuntza amankomun bat, halako botere bat, gero Nafarroako erresuma kasualitatez sortuko zena, esan nahi da, lortu zen halako hizkuntza tipo batu bat, eta hizkuntza tipo batu hori ikur dezakegu hemen. Aita, aita, aite. Eta egia da, badaudela aitxe, edo badaudela aitxa moduko ahoskerak, baina ahoskera horiek dira ahoskera adierazkorrak. Hau da, guk esan dezakegu, ez dakigu zergatik, esan dezakegu txuntxuna, esan dezakegu txotxolo, ez dakigu teixarekin esaten dugun, edo biterekin. Sarako Etxeberrik Aturri ibaia, iparraldean atxurri idazten zuen, biterekin. Ez dakigu zergaiti deitzen diren perretxiko batzuk ontxoak, eta bar. Orduan, bukatu egin behar dut. Eta, ez duz egituko, nahi baduzue irakurri. Kontua da, eta hemen konklusioetan, hemen irakur dezakezue. Hitz hori, ata hitza, esen ata, zen aitxa, hau da, atxa, ez zuten aita idazten, ez zutelako irik entzuten, baina badaude laike eta beste I batzuk, esan dut, I idazten bazekiten, idatzi zezaketen, aita, tranquil. Ez zuten aita idatzi, ez zutelako I entzuten, baina hitz horrek eman du gero aita. Beraz, froga guztia dira hitz horrek, eta Akitanian gauza bera, biterekin. Beraz, halako soinu palatal bat zuela. Eta soinu palatal hori, hemen apurtxo bat ikertzen dut, zer den, nahi baduzu irakurri, eta kontua da bukaeran, hemen diot, eta nahi baduzue,
bueno, naiz ausartuko badazpadan. A ver, en todo caso, por si no se ha recalcado suficientemente, no se debe olvidar que la escritura ata, como expresión de un sonido palatal, TT o che, está en relación directa y es acorde al sistema gráfico que se utilizaba en la época de la mano de Irulegi. Erabili zuten idazkera sistema berbera. Ata idaztea, ez da euren Iruña Beleiakoen asmakizun bat. Zeren gorago bagoaz, hemen grafitoetan agertzen da amet. Amet, te amaiera, eta esan nahi du amets. Eta entu da entzu. Hau da, afrikatua deitzen direnak, tesetak, teixak idazteko, Irulegiko eskuko garaian, te bate gogoratzen duzu Irulegiko eskuko te famatua. Inork ez dakiena zer den? Bai, afrikatu bat da. Afrikatu bat da. Afrikatua, esan nahi dut, afrikatua deitzen zaio, teseta, teixa, eta grafitoetan badaude. Entu. Sistema zaharraren arabera, sistema zaharra, Irulegiko sistema iberikoaren arabera, hori entzu irakur daiteke. Eta amet, ipintzen du beste grafito batean, horbean dago orain mugitzen ez bazait, bai, mugitzen zait. Bueno, berdin da. Badago horti beste grafito, aber non topatzen dudan, ze zerrenda dago. Bale, aitu, bale. Hor dago, esan nahi dut. Iruña Beleiako grafitoek frogatzen dute antzinako sistemaren jarraitzaileak zirela. Ez dakizlan esan daitezken faltsuak, inork ez baitzekien Irulegiko eskuan nola idazten zuten. Baina argita garbi,